duten taldeen txandara pasatu. UPyD ez dago, Bildu taldearen ordezkaria den López de Munain jauna, zurea da hitza. Barkatu. Zurea da hitza. Eskerrik asko, presidente Andrea. Egun on guztioi. Ezkerraldeak da Bizkaiko eskualden artean langabezia sari handienekoa eta Sestao hain justu autonomia erkidegoko langabetu kopururik handieneko udalerria. Industria izan da ezkerralde eskualdeko jarduera ekonomikoa nagusia. Alabaina, enpresa handien privatizazioen ondoren eta zenbaiten behin betiko itxiera, Altos de Bizkaia edo Bako Wilcox hauen artean, ekonomiaren susperraldi berria lortzeko guztien aleginak beharrezkoak dira. Dagoeneko Sestaon bi enpresa parke berria jartzeko egitasmo abiatu da, eta horretarako lurzoruaren urbanizazioa sustatzen ari da. Sestao bai elkargo publikoak eraiki behar duena alde batetik eta beste aldetik Ibai Zaharra elkartearen proiektua Trapagaraneko udalaren parte hartzearekin. Zepidez, azpigiturak eta Esprilur batetik eta Trapagaraneko eta Sestaoko udalak bestetik, elkartu dira lurzoruaren sustapenerako ekonomia biziberritzeko zedez. Orain, ordea, enpresa parkearen proiektua aurrera ateratzeko jarduerak gelditu dira. Eratutako elkargo horretan, bazkideen bi eren botoekin hartzen dira erabakiak. Hau da, kapitalaren bi erenak dauzkaten bazkideen babesarekin alegia. Horrela, Zepideze kapitalaren 50%, udalek 50% eta gainerakoa azpigiturak eta Espriluren artean banatzen dela kontutan hartzen badugu, udalek ez daukate tarte handirik erabakiak hartu ahal izateko. Enpresa batzuek interesa adierazi dute bere instalazioak parke horretan jartzeko. Bultzatu beharko litzateke parkearen eraikuntza ahalik eta lasterren. Parke hau Sestaoko bakarra ez bada ere, lehentasunak ondo jarri behar dira. Bilduk proiektu biak bultzatzen ditu industria birpizteko eta ekonomia sustatzeko, bereziki eskualde horretan. Proiektuen arteko koordinazioa eskatzen dugu. Ez genuke nahi industria guneak eraikitzea eta erdizka bete. Kontua ez da udalerri bakoitzak bere poligono izatea. Eskualde mailako politika sustatu behar ditugu. Eskualdea da krisitik ateratzeko lurralde giltzarria. Eskualdea da eta ekonomia sozialeko enpresak hain zuzen ere. Hori da Bilduk defendatu nahi duena. Ekonomia soziala enplegua sortzeko eta eskualde lurralde unitatea izatea ekonomiaren berreskurapenerako. Ezkerraldeak guztien ahaleginak behar ditu. Bai eta batez ere behar du koordinazioa, planifikazioa eta egiten diren ahaleginak ahalik ondoen baliatzea. Horrela lortuko dugu enplegua sortzea eta ekonomia berpiztea. Dirudienez proposamen berri bat dago eta 2015erako egongo da bukatuta. Horrela izatea espero dugu. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko Zulaika anderea. Eusko Abertzaleak